Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Historiako arazo larriena dela errandutenak ez dira gutxi. Aldaketa klimatikoa gaur egungo arazo larriena bada ere, azken urtetako neurriek ez dute lortu arazoa konpontzen. Aristotelesek zioen Nafarroa ere munduan dagoela eta beraz aldaketa klimatikoak ere Nafarroan eragin egingo du. Gaur saiatuko gara aldaketa klimatikoa Nafarroan ere lur hartzen. Saioarekin hasi aitzinetik, omenalditxo bat Nafarroako paisaiei. Urbasa Handia mendia baita Artzain eta Ikazkinen lurraldea. Urbasan eta Handian elkar topatzen dute Nafarro Atlantikoak eta Mediterraneoa. Bi mendilerroak bi goi ordoki dira. Bateko zein bertzeko hormetan hodeiak korapilatu, lainoak itsatsi eta kantauritik heldu diren euriak erortzen dira oparo. Ura ugari dabil kareharrizko mendigunearen baitan. Lur gaineko oian, soilgune eta arkaiztietan berriz, aspalditik bizi dira basa fauna eta hazienda elkarrekin. Eta gaurkoan erran bezala Noelia Teietxearekin gaude, bera Intiako teknikaria da. Eta gaur berarekin aldaketa klimatikoaz eta zehazkiago horrek nekazaritzan nola eraginen duen, horrez guztiaz solastuko gara. Lehenik da behin, mil esker Noelia gurean egoteagatik. Bezarregatik plazerra, hemen egotea. Bueno, zuri egokitu zaizu, tokatu zaizu gai oso erresa, aldaketa klimatikoa. Ez dizut galdetuko Noelia, zer den aldaketa klimatikoa, hori agian badakigulako, galdetuko dizut. Noragoaz, ze mundutaragoaz, 2 gradu, 3 gradu, zein da etorkizuna? Bale, bueno, gai zabala eta konplexua da, faktore asko izan behar ditugu kontuan, orduan zaila da jakitea zer gertatuko den edo zeintzuk izango diren ondorioak. Dakiguna da, azken hamarkadetan lurraren temperatura igo dela, kausa naturalak daude, baina gizakion jarduerek eragin handia dute. Igoerari buruz hitz egiteko aurreikuspenak edo proiekzioak egiten dira, eta ikusten dena da, ezer egiten ez badugu eta horrela jarraituz gero, mende bukaerarako 5 graduko igoera izango genukeela. Hori, asko litzateke, orduan mundu mailan neurriak ezartzen ari dira, igoera hori 1/3 gradukoa izan dadin. Adibidez, 2 gradutik gorako igoera batek, ez dakit, zer erran nahi du horrek, zer norbaitek pentsatuko du, ez dakit, gaur hemen kristoin beroa egiten du, ez dakit hemen gaude, ez dago arazo gehiegirik. Zergatik 2 gradu, 3 gradu, 4 gradu hain larriak dira? Bueno, esan dudan moduan, arazo zabala da eta hainbat arlotan izanen du eragina. Orduan, dakiguna da, temperatura igoko dela, gau eta egun beroagoak izango ditugula, izoztegun gutxiago, prezipitazio gutxiago ere bai. Orduan, hori guztiak ondorioak izango ditu, eta ondorio batzuk aipatzeko, ingurune naturalean aldaketak emango dira, baliabide hidrikoak, lurzoruak, biodibertsitatea, orain ditugun espezie batzuk desagertuko dira, beste batzuk agertuko dira, normalean beste latitudetan aurkitzen ditugunak. Gero, Nafarroan ez dugu hiri handirik, baina hirietan ere temperatura gehiago igoko da, eta igoera horrekin batera osasun arazoak ager daitezke, eta gero nekazaritzan eta abeltzaintzan hain lotuta dagoen ingurune naturalarekin aldaketak ere espero dira.
Ez dakit, adibidez, Nafarroa aipatu duzu, jakiteko pixkat eta lurra hartzeko gai hau. Nafarroan nola eragiten aldu guzti honek, ez dakit, ni herriberan bizi baldin banaiz, edo hori, erranduzuna, ez? Iruñerrian bizi baldin banaiz. Ez dakit, 3 graduko igoera batek nola eragingo din niri? Bueno, pues hori, pues komentatu duguna, gehien bat, hirietan, pues, bueno, emango dira fenomeno, esaten da, estremoak, ez? Uholdeak eman daitezke, eta hori, komentatzen da, pues, temperatura altuarekin, pues, hirietan gehien bat, pues, osasun arazo gehiago, kontaminazioa eta ager daitezkela. Eta gero, pues, nekazaritzan, eta hori, pues, ingurune naturaldean, pues, hori, arazo importantenak emango dira. Eta Noelia, aipatu duzu nekazaritza, zu gainera Intiako teknikaria zara, lurrarekin, abeltzantzarekin egiten duzuelan. Bueno, aldaketa klimatikoak, alor horri dagokionez, nekazaritzan, abeltzantzan, lurretan nola eragin dezake? Bueno, nekazaritza eta abeltzaintza klima baldintzen menpe daude, orduan eragin handiak espero dira, adibidez nekazaritzan zikloak, ez? Zikloak noiz erein, noiz hartu, horiek ziurazki laburtuko dira. Gero ekoizpenak eta laboreen kalitatea aldatuko da, ze labore batzuk hotza behar dute neguan, hotzik ez badago nabarituko da. Gero biodibertsitatean aldaketak ere espero dira, espezie batzuk ezin izango dira egokitu eta aldaketak espero dira horretan ere. Einsteinek erraten zuen erlerik gabe zibilizazioa eroriko zela. Hori da. Eta hori gero animaliekin, izurrite eta gaitz berriak agertuko dira, beste latitudetan ikusten ditugunak, eta gero animaliekin produktibitatea eta ongizatea horretan ere aldaketak espero dira. Eta adibidez, guzti horrek, ez dakit, Nafarroa nola eragiten aldu, adibidez, nik pentsatzen dut, zentzu komunarengatik erraten dut, gaixoa herriberakoak, karo, ez dakit, klima idorragoa, mediterraneoagoa da, pentsatzen dut, han eragingo du batez ere aldaketa klimatikoa. Hala da, herriberan eragin potoloak izanen dituenek? Bai, herribera eta bardeak, esan duzun moduan, zonalde idorrak dira eta prezipitazio faltak eta temperatura altuak, idortasun hori areagotu egingo dute ziurazki. Gero ere, igual ez dugu pentsatzen, baina mendiko zonaldeak, Pirinioak ere bai, oso zaurgarriak dira. Bertan da, biodibertsitate handia dago, espezie asko, eta lehen esan dudan moduan, aldaketak espero dira ze hori. Espezie batzuk izango dira egoera berrira egokitu, eta aldaketa asko espero da zonalde horietan ere bai. Gero adibidez, modu bat pentsateko adibidez, Nafarroan ez dakit erraten aldugu nolabait ere, bardeak handituko direla, ez? Edo herribera, ez? Eta mediterraneoa pixkat Iruñara igoko dela. Hori da, eta espero dena igual da, orain ekoizten ditugun lekuetan, igual leku horietan ezin izango dugu ekoiztu eta iparralderantz jo beharko dugu. Ureztatzen ditugun lekuetan, adibidez, herriberan ur falta badago ezin izango dugu ureztatu, orduan aldaketak emango dira. Eta adibidez, ni baztandarra naizenez gero, pentsatzen dut, baina, ni lasai nago. Baztanen euri pila bat egiten du, klima ongi dago, izatez, pixkat berotzen bada, kontenago, ez? Baina, adibidez, aurten, elurra nahiko eskaxa izan da, ez? Neguan ez du apenas elurrik egin, eta pentsatzen dut horrek badituela bere eraginak, ez? Ekosistema, natura izaten da ziklo bat oso ongi egituratua, eta hor zerbait aldatzen denean olako modu bortitzean izaten ditu eraginak, ez? Adibidez, elur gutxiago egoteak zer ekartzen aldu? Pues bai, esaera zaharrak dio elur urte gari urte, ez? Orduan badu eragin zuzena. Azkenean elurra oso ona da, pixkanaka urtzen da, eta pixkanaka ure erreserbak egiteko lurzoruetan eta urtegietan ezinbestekoa da. Egia da ezin dugula kontuan hartu urte bakar batean gertatzen dena, eta hori proiekzioak edo aurreikuspen tendentziak ikusi behar ditugu, eta orduan ikusten dena da Nafarroan azken hamarkadetan prezipitazioei begiratuta prezipitazioak mantendu edo jaitsi direla pixka bat, eta jaitsiera hori gehien bat ikusten da neguko hilabetetan.
lehen abenduan egiten zuen euri gehien eta orain udazkenean egiten du. Orduan, neguan euririk egiten ez badu eta temperatura baxuagoa, pues horrek badu eragin zuzena elur kantitatean. Eta prezipitazioak erran dituzunez, bertze, kalteetako bat edo handizetan seinalatzen dena da, euri erregimena bera ere aldatuko dela, ez? Hau da, gauza bat da, erran duzun bezala, euri gutxiago egingo duela, eta beste bat gainera euria modu ezberdinean egingo duela, ez? Adibidez, hori nola aldatuko da? Pues bai, espero dena da euria gutxiagotan eta intentsuago, ez? Intentsitate gehiagorekin. Mediterraneoan ematen den bezala. Olako gero eta gehiagotan ikusiko dira uholdeak, adibidez hemen azaroan abenduan izan genituen uholdeak, pues hori gero eta gehiagotan, gero eta ohikoagoa izanen da. Adibidez, aurten 2022an batzuek erraten zute, non dago udaberria, ez? Maten du pasatu garela negutik udara eta ari garela, bakizu hor tropikoetan bezala, bi klimako... Bai, olako fenomeno ekstremoak emango dira, edo adituek hori esaten dute. Eta beti arazo ikusten da bi aldeetatik, ez? Aldaketa klimatikoak nola eragingo duen, adibidez nekazaritzan eta, baina baita ere aldrebes, hau da, abeltzantzak eta nekazaritzak nola eragiten duen aldaketa klimatikoan. Hor, txosten handitzetan, seinalatua izan da, nekazaritza, abeltzantza, aldaketa klimatikoan edo negutegi efektuko gasen isurketa horietan proportzio handi bat dagolokiola horri, ez? Zenbaterainoko errua du nekazaritzak, abeltzantzak? Bai, azkenean gizakion jarduera guztiak kausatzaile dira, eta nekazaritza eta abeltzaintza emisioen 14% suposatzen dute. Emititzen diren gasak oxido nitroso eta metanoa dira, zati bat animaliek sortzen dute eta beste zati batek simaur eta fertilizanteek sortzen dute. Gero, animaliak elikatzeko ere pentsuak ekoiztu behar dira, garraiatu eta horrekin ere karbono dioksidoa emititzen da. Eta nekazaritza ez dugu bakarrik errudun bezala seinalatuko. Pentsatzen dut baduela nortasun bikoitz bat, ez? Nekazaritzak aldi berean, egia da emisio handitz hortik etortzen direla, baina errana da ere bai, ez? Adituek erran dute, lurrak bera erabili daitezkeela, ez dakit, ez? Emisio horiek jeisteko, batzuk erraten duten bezala, CO2 emisioen bahiketa bat egiteko, ez dakit, nola erabiltzen alda nekazaritza aldaketa klimatikoa leuntzeko. Bai, hori da, erremedioa ere izan daiteke, azkenean adibide batzuk jartzeko, hori komentatu duzuna, lurzoruaren karbono kantitatea handitzeko, edo oianak eta larreak kudeatzen laguntzen digute gero suteak ekiditeko. Orduan, bai, erremedioa izan daiteke eta hori arintze neurri bezala edo emisioak murrizteko ere aproposak izan daitezke. Eta horra adibidez, ez dakit, ze moduko gauzak egin beharko egin duten, ez dakit, larre gehiago jarri, ez dakit, agian hirietan ere berdeguneak jarri, igual hirietan baratzak ere bai, ez dakit, ez? Olako neurriak pentsatzen dut erabili daitezke. Bai, hori da. Eta adibidez, Nafarroan, aldaketa gehienak nondik etorri beharko ziren edo. Zer egiten aldugu Nafarroan, nekazaritzaren bitartez, guzti honekin. Bai, gauza asko egin daitezke eta gauza asko egiten hasi gara, horretarako jaio zen adapta proiektua ere. Orduan, alde batetik badaude arintzen neurriak, emisioak murrizteko, eta beste alde batetik egokitzen neurriak, ez? Azkenean proiekzioekin badakigu, bai edo bai egoera aldatuko dela, temperatura igoko da, orduan, erresilienteak izan behar gara eta adaptatu sistemak egoera berri horretan ahalik eta hobekien egoteko. Orduan horregatik arintzen neurriak, baina baita ere egokitze neurriak. Nekazaritzan eta abeltzaintzan egiten ari den, adibidez adapta proiektuan, lurzoruak eta ongarriak erabiltzeko modu berriak probatzen ari gara, ureztatze sistemako betzen ari dira, labore berriak probatzen ari dira, rotazioak, dibertsitatea handitzeko, biodibertsitatea sustatzen ari da, haziak, bertako barietaten informazioa eta haziak gordetzen ari dira, erresilienteak direlako
eta bueno, pues, horrelako gauzak egiten ari dira, pues, horren aurrean pues, preste egoteko. Azien aipatuzu hori, aski gai interesgarria da adibidez, ez dakit konta iguzu horta zerbait gehiago. Zer onura du haziak trukatzeak, ez? Zeren, bueno, nik uste hiritarrentzat batez ere gauza oso urruna da, nola haziak trukatzen dituztela zertarako? Bai, bueno, historikoki azkenean haziak gorde eta partekatu ditugu, ez? Belaunaldi, pues, zerbaitengatik gustatzen zitzaigulako, ez? Baina orain pues, ikusten da, horiek dira bertako barietateak, erresilienteak dira eta bueno, pues, egoera berri horretara pues, hobeki moldatuko dira. Orduan, barietate komertzialek uniformetasun gehiago eta produktibitate gehiago eskaintzen dituzte, baina hori, pues, egoera berri honetarako pues, sustatu behar ditugu pues, hori, bertako barietateak sustatu behar ditugu. Eta hori, Nadapta proiektuan egiten ari dena da bertako barietateen informazioa jaso, haziak jaso ere bai eta ugaritu Donestebe eta Sartagudako finketan, eta gero germoplasma bankuetara eramaten da, pues, bertan gordetzera eta han gordeta egoteko pues, gero aldirako. Bada espada, gure salbamentu txalupa, ez? Hori da. Hor gainera da, altxor bat ez, haunditzetat ez ezaguna, urtetan, ez, joan dena, nolabait ere, adaptatzen justo tokian tokiko, adibidez, hemen, izango zen, hemen lurraren berezitasunetara eta egokitutako espezie hori, ez? Bai, normaletan familietan gorde da, eta bueno, bada altxor txiki bat, eta importantea da pues, hori handitzea eta gordetzea. Bai, gero erran edut hori bera egingo bagenuen teknologiaren bitartez, denak errango genuke, ostra, gara la letxe, bizakia gara la letxe, eta hemen nekazariek urtetan ez lortu dute hori egitea. Bueno, Noelia, unekin pixket iritsi gara elkarrizketa motz honen akabaiera. Bukaeran beti egiten dugu galdera bat hola pixket ziztatzeko. Eskatuko dizut neurri politiko bat, izan daitekena, ez dakit, aldaketa klimatikoa leuntzeko, geratzeko, kontua pixkat hobetzeko. Bai, pues Nafarroan, azken urteotan, Nafarroako klimaldiketarako bide horria egin da. Nafarroako gobernuak prozesu partizipatibo batean egindako dokumentua da. Bertan, neurriak eta planak jasotzen dira, pues hori, egoera berri horri aurre egiteko, eta bueno, nekazaritzan eta abeltzaintzan aplikatu behar diren neurri horiek bertan jasotzen dira, eta Nadapta proiektuaren bidez pues martxan eta probatzen ari dira. Hortxen, esfortzu guzti horiek, gai serio eta lazgarri honetan, ez? Egia da, haundizera egiten zaigula zerbait oso abstraktoa, ez? Aldaketa klimatikoa 2 gradu, 3 gradu, eta egiazki kaltetu edo gogor joko dugun zerbait da, ez? Beraz, hortxen esfortzu guzti horiek, esker zure denboragatik eta zuen esfortzu guztiengatik. Bale, eskerrik asko zuei. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.